gelako bigarren taldea gara. Raúl García, Toña Ikirin, Arbel Berritzan, eta nire Matane Kantera gara. Eta Eroski Konsumezko berri bat revista hartu dugu, eta berri bat aurkitu dugu, eta asko gustatu zaigu, eta orain esango dizuegu. Lehenengo ni hasiko naiz, gero Raúl egingo du bere partea. Gero Naroa segi egingo du, eta geroago Toni bukatuko du, eta gero errezetekin hasiko gara. Bizitza plastikorik gabe. Plastikarianoek esaten dute bizitza plastikoekin oso txarra dela, eta kalte handia egiten dute gure ingurumenean. Plastikoen erabilera handitu da asko, eta handitu egin da, eta kalte handia egiten du gure ingurumenean. Raúl, zure ustez plastikoak txarrak dira? Bai, plastikoak oso txarra dira, kaltegarriak direla. Animalientzat, arrainentzat batez ere. Botatzen baduzu uretara arrainak plastikorekin engantzatu alda eta hiltzen dira. Bikote batek modurik onena erabaki dute mundu osoan. Ikusi dute hegazki batek hondartzan plastiko baten engantzatu zen. Eta horretan liburu bat atera dute munduan jakiteko plastikorik gabe bizi da. Eta familia bati proposatu diote plastikorik gabe bizitzeko hilabete batean, eta lortu dute. Gero nik interneten bilatu nuen informazioa bizia den plastikorik gabe, eta aurkitu nuen plastikorik gabe bizia da bizitza osoan, ez da zer gertatzen. Eta zure ustez bizal gara plastikorik gabe, Ba, nire ustez bai, plastikoak oso arriskutsuak dira gure osasunerako, eta plastikoak ez badaukagu gure bizitzan aldugu bizi, eta kalteak ez daukagu gure bizitzan. Eta Naroa, zure ustez plastikoak txarrak dira? Ez. Zergatik ez dira txarrak? Bai, txarrak dira arriskutsuak dira eta plastikoak petroliarekin egiten dira, nagusiki. Eta Manuel Bakregarekin arabera plastiko mata. Gunearen sortzaileak bera plastikomata.com plastikoak 1000 urte behar ditu biodegradatzeko. Planetako ekosistema guztietan sumatzen dira. Horrek kalteak baita Antarktidan ere. Gero eta kopuru handiagotan sortzen ditugu plastiko hondakinak. Eta ez dira pilatzen zabortegietan bakarrik. Toni, zure ustez plastikoak txarrak dira? Ez dira txarrak zergatik? Ez dira kaltegarriak. Bueno, planeta osoko zalaia da zertutzean plastikozko zenbat hondakin dagoen itxasoan. 5 bilioi plastikozko dabiltzan igeriak planetazko itxasoetan 250.000 tona dira.
plastiko sot bat itsas gainean. Urte milioi bat itsasgazti gehiago hiltzen dituztenak eta 100.000 itsasguztun eta dordoka baino gehiago. Adituek diote itsasoan dauden plastikozko sopa erraldoien urtean milioi bat hegazti eta 100.000 itsasguztun eta dordoka hiltzen dituzte. Orain errezetak esango dizuen. Mafalda pasta motza berretziko eta txampiñoi erregozekin errezeta azalduko dizuen nola egin behar den. Errezeta hau oso erraza da, 10-15 minutu irauten du eta eginda badaukazue 5 euro balio du. Osagaia, 200 gramo tipula fresko, 250 gramo berretziko eta txampiñoi. 2 baratzuri atal, berrezilosto batzu, 250 gramo mafalda motza. Farmako gazta aukeran duzue zein gazta da, 20 mililitro oliba olio birgina extra, gatz eta gatz pitin bat. Nola prestatu rezeta? Zuritu eta moztu tipula. Berretzikoak eta txampiñoiak ondo garbitu behar dira eta baratzuri atalak zafla finetan egin. Jarri oliba olioa kazola batean berotzen eta eman frijitu harin bat tipulari eta baratzuri. Tipula horitzen hasten denean, erantzi berretzikoak eta txampiñoiak zaflatu. Eduki 5 minutuz zue ertainean eman gatza eta piperrautza eta erantzi berrezil zehatu pitin bat, gorde gerorako. Egozi pasta eure ugaritan. Litro bat eta 1 gramo pasta bakoitzako. Gazta ere botata izango du eta irakiten hasten denean sartuko dugu pasta. Utzi 7 minutuz egozten. Zerbitzatu pasta txampiñoi eta tipulin erregoziarekin. Farmako gazta pizka bat zirrindu dezakegu zerbitzatzeko unean berri. Jakin nahi baduzue zenbat kaloria gantz saturatua, azukreak eta akatsa duen errezeta hau badauka 377 kaloria. 19,2. Gantza 5,5 gramo. 8 euneko. Gantz saturatua 0,6 gramo. 3,8 euneko. Azukreak 4,8 gramo. 5,5 euneko. Gatza 0,4 gramo. 6,7 euneko. Eta orain Raul beste errezeta bat esango dizuen nola egin. Makarroi luzatzeko. Osagaia, 200 gramo makarroi. 200 gramo urdai astiko egozi. 100 mililitro esne garin. 50 mozzarella eta gatz pitin bat. Nola egin? Jarri zutan kazola handi bat eta eman eta ipini dira. Iragaiten hasten denean eman gatza eta ipini makarroia. 8 minutuz edo zugatu eta gero eman urotza eta gero berriro zugatu. Nahasi urdaz astiko egozua. Makarroiekin eta erantzi esne garina eta pasta bilina.
Guztia berriz ere, labeko errepilu batean 180 gradu daude. Eta 580 gradu 15 minututan. Gero, gratinagailua piztu eta 3 minutu egon behar da gratinagailua. Eta hori eginda guztia makarri lumatxokoak edukiko dituzu. Eta hau izan da gure berria. Espero dugu zuen gustoka izatea. Agur.